Laudioko ikastolako lehendakaria den Ainhoa Uriarte. Bizkaitik etorri zaigun ordezkaria Ondarruko eta Lekeioko guraso eta irakasle den Jon Urrestia da. Iparraldeko ordezkariak ere hemen ditugu, nola ez, Euskal Herrian gaude, duda. Hemen ditugu zuzendaria den Maite Erdozaintzi eta lehendakaria den Dialuk Karrikan. Barkatu, zakazta den. Begoña Mendariz Tafalla ikastolako juntakideara eta Aitor Uranuek emango dio bere